Gabon, ongi etorriak gurean gaur albistegira. Gehiengo sindikalak greba eguna deitu du gaur hezkuntza publiko ez unibertsitarioan eta datorren kurtsoaren hasiera oso gogorra izango dela iragarri dute. Bestalde, gaurkotasunak Manchesterrera begira jartzen gaitu, izan ere, bart gauean Ariana Grande abeslariaren kontzertuan izandako erasoak 22 hildako eta 59 zauritu utzi ditu, horietako gehienak nerabeak. Eta badaukagu azken orduko beste albiste bat, izan ere Atletikek jakinarazi berri duenaren arabera, Ernesto Valverdek ez du klubean jarraituko, bihar eguerdiko 12etan Josu Urrutia presidentearekin batera agerraldi publikoa eskainiko du, eta gogoratu litekena dela Valverdek Barcelonaren entrenatzaile kargu hartzea, etaren ordezkoa Kuko Ziganda izatea. Hauek azken ordukoak eta esan da bezala, guazen lerroburuetara. Una duda de que si se articula una propuesta, que si no se articula una propuesta Carles Puigdemont, Kataluniako presidentea, erreferenduma egiteko akordioa erdiesteko luzapenaren azken minutura arte itxoiteko prest dagoela esan du, baina Kataluniak dagoeneko alde bakarreko bideari ekin diola ohartarazi du. Errekaleor bizirik deituta manifestazioa egingo dute ekainaren 3an Gasteizen. Bizilagunek Urtaran alkatearen kritikei erantzun diete gainera. 623 sinadura zizur zendea eremu mistoan mantentzearen alde. Sinadurak Nafarroako legebiltzarrean aurkeztu dituzte eta bertan izan dira zizur zendea osatzen duten konsejuetako ordezkariak. Kiroletan, Valverderi egindako aipamenaz gain, Mikel Landak eskura izan du Giroko etapa irabaztea, baina azken momentuan Nibali italiarrak aurre hartu dio. Dumolonek Maglia Rosarekin jarraitzen du, nahiz eta gaur berakoa sufritu eta errentaren zati handienetako bat galdu duen. Esan da bezala, udazken beroa izango dugu hezkuntza alorrean, hala iragarri du gehiengo sindikalak gaur deitutako greba eguneko mobilizazioetan. Kurtso honetako 3. greba eguna izan da hau, eta elak, labek eta esteilasek azpimarratu dutenaren arabera deialdiek jarraipen zabala izan dute. Egoera gero eta mikastuago dago, eta ez dirudi akordio zantzurik edo akordio erdiesteko zantzurik izango denik bi aldeen artean. Hortxe dituzue Donostiako mobilizazioko irudiak, hortxe gehiengo sindikalak deitutako manifestazioa Donostiko erdigunean, eta esan da bezala gure lankideak bertan izan dira, eta sindikatuetako ordezkarien hitzak jasotzeko aukera izan dugu, eta berehala goaz euren adierazpenekin. Grebara deitu dugu Estelas Lab eta ELA sindikatuak irakaskuntza publikoko irakaslei, patzorgoa aurreskolei, heziketa bereziko langilei eta sukaldari eta garbitzekaldi kolektiboi. 4 kolektibotako deituak daude grebara. Aldarrikatzen duguna, gure aldarrikapenak laur esan da 3 ardatz dituzte. Negoziazio kolektiboaren berreskurapena, aurrekontu sozialak, eta hezkuntza politika, LOMCE eta Heziberri dira, laur esan da. Negoziazio kolektiboan, ikaragarrizko murrizketa jasaten ari da irakaskuntza publika oroar, hain dela 10 urtetik kan, Rajoyren politikakin berdin jarraitzen du hemengo gobernuak, eta irakaskuntza publika itotzen ari da. Eta irakaskuntza publikoa guztion ondarea eta zaindu beharreko kontua da. Bestetik aurrekontu sozialak, aurrekontu inguruan ikusi dugu zenbat inporta zaion gobernu hori hezkuntza. Eta Europako bataz bestekoatik oso urrun dago hemen inbertituko dana hezkuntzara. Eta bestetik Heziberri bitartez LOMCE guztia aplikatzen ari da eta gure ikastetxeetan desregulazioa eta politika neoliberalak, hezkuntza politika neoliberalak aplikatzen ari da. Horregatik gaur kalera gaude. Administrazioa entzungor jarraitzen du. Ez du nahi gurekin ezer jakin. Ez du nahi 35.000 langile kolektibori dagokiona. 250.000 ikasleri dagokion kolektiboa aintzat hartu. Eta hori axolagabekeria handia da. Bueno, gaur ere 3. aldiz, hemen aurkitzen gara, greba deialdi batekin, azken aldian, azken urteetan ezartzen ari zaizkigu murrizketak direla eta lan baldintzen okerragotzea dela eta horrekin batera hezkuntzaren kalitatean nabarmen egin duela bera, eta uste badegula garaia esateko onaino iritsi gara,
eta gure haserrea edo adierazteko, ez? Bueno, alde batetikan, eskartu nahiko genuke hasteko, azkeneko grebetan eta bai mobilizazioetan parte hartu duen hezkuntza komunitate osoari, azkenean beraie babesiga bere bai, gu ez garelako ezer, ez? Orduan, alde batetikan eduki dugu aukera 100 zentro eta aurreskoletatik pasatzeko, langilegoekin zuzenean harremanetan egon gara, eta bertan, ikusteko aukera izan dugu, lehenagotikan ezautzen genituen murrizketa horiek, ez? Ratioak gainezka daude, ordezkapenak ez dira lehenengo egunetik betetzen, hortaz aparte jubilartzear dagoen plantilla, oraindikan ere irakastordu osoak betetzera derrigortuta dago, eta, nabarmen ikusi da ze egoera bizitzen nahi da lan zentruetan, ez? Horri gehitu beharko geniok ere baita, Eusko Jaurlaritzak ez duela apusturik egiten aurrekontu sozial batzuk aurrera ateratzeko, eta orduan gure eskaera bai da alde batetikan aurrekontu sozialak bultzatzea, eta hezkuntzari eskaintzen zaion diru partida hori Europako mailetan edo ekiparatzea, beste alde batetikan ere esandako lan baldintzak direla eta administrazioari eskatzen diogu hemen bildu garen 4 kolektibo horietarako benetako negoziazio kolektibo bati bideak irekitzea, nun murrizketa guzti horiek alde batera utziko diren eta hezkuntzaren kalitatea hobetzen hasiko den, ez? Eta, gero ja azkenik baita, eragile garen aldetik, gu guztia kontutan hartzea eta balizko hezkuntza lege baten aurrean, gu ere interpelatzea zer esana badugulako, ez? Ni lehenik eta behin zoriondu nahi nituzke gaur kaleratea dian langile guztiak, bai irakasleak, bai heziketa bereziko langileak, sukalde eta garbiketakoak eta aurreskoletakoak, baina baita ere familiak, ikasleak eta herritarrak oro har, ez? Bai gaur eta bai aurreko greba eta mobilizazio egunetan baien babes osoa adierazi digute, ez? Eta, esan nahi etena da, gaur Kristina Uriartek eta Eusko Jaurlaritzak beste behin ere interpelazio zuzen badaukatela mahai gainean, dela murrizketa politikekin bukatzea, eta hezkuntza lehen planoan jartzea, ze azkenean gertatzen ari dana hori da, ez? Hezkuntza inbertsioa 2009-tik honea beraka jeitxidan bitartean, aurrekontuan handitu dira adibidez HT-an finantziaketa edo zorra ordaintzearena, ez? Orduan, gure ustez, hezkuntza publikoaren egoera larritzat jotzen duguna, ez konpontzea erabaki politiko bat da, ez? Eta, baitzaiten ari gara adibidez, 2009-tik honea ikasle kopurua 27.000 ikasletan handitu dela, eta ratioak 109 igo diala, eta eskatzen ari gana dela 2.000 langile gehiago egotea, eta Eusko Jaurlaritzari badirudi hori ez zaiola realista iruditzen, edo arduragak iruditzen zaiola. Edo hitzaiten ari gara, 10 langiletatik 4 behin-behinekoak diala, sektore batzuetan, sukalde eta garbiketa eta ez zailen artean adibidez, 10-tik 6. Edo ikasleak astebete ordezkapenik gabe daudela, ez? Orduan, guri iritsi zaigu erabaki politiko badala, eta eskatzen duguna da irikitzea 4 negoziazio mahaiak, grebara deituta dauden 4 kolektiboetako negoziazio mahaiak, negoziazio kolektibo erreal bat, eta kontenidoak mahai gainean jartzea egoera honi buelta emateko, eta bitartean kalean eta mobilizatzen jarraituko dugula. Eskerrik asko. Nazioartera begira jarriko gara orain, izan ere samina eragin du Bart Manchesterren izandako erasoak. Ariana Grande abeslariaren kontzertuaren amaieran leherketak izan ziren Manchesterren aretoan, eta ondorioz momentuz 22 hildako eta 59 zauritu dira, eta horietako gehienak nerabeak dira. Theresa Mayk, Erresuma Batuko lehen ministraileak erasoa ekintza terrorista bat izan dela baieztatu du, egila dagoeneko identifikatuta dagoela, eta ekainaren 8ko hauteskundei begirako kanpaina ekitaldiak bertan behera geratu dira. Egoerak konmozio handia eragin du Ingalaterra osoan, eta Euskal Herrian sare sozialen bitartez alderde guztiek gertatutakoa arbuiatu dute, eta Eusko Legebiltzarrak Manchesterren gertatuakoa salatzeko elkarretaratze egin du gaur, berehala ikusiko ditugu parlamentu aurrean egindako konzentrazioa, hortzi izan dira alderdi ezberdinetako ordezkariak, eta esan da bezala sare sozialetan ere oihartzun handia izan du Manchesterren gertatutakoak, eta alderdi ezberdinetako ordezkariek zein kontu korporatiboetatik ekintza gaitzetsi egin dute.
Eta Ingalaterratik Kataluniara egingo dugu salto, izan ere bertako presidenteen Carles Puigdemontek atzo Madrilen emandako konferentziak Espainiako gobernuaren erantzuna jaso du gaur. Mariano Rajoyk eta Juan Ignacio Zoidok barne ministroak erreferendumua ekingo dutela iragarri baitute, eta Puigdemontek bere aldetik herri kontsulta hori adosteko luzapenaren azken minutura arte itxarongo duela adierazi du. Hala ere, presidentearen hitzetan Kataluniak dagoeneko aldebakartasunaren bideari ekin diola azpimarratu du. Norabide horretan, KUPek erreferendumea inorri itxaron gabe egitea eskatu dio. Hortxe dituzue, atzo Raúl Romeva eta Oriol Junquerasekin batera Madrilen egindako konferentziaren irudiak, hainbat gonbidatu, tartean Podemoseko Pablo Iglesias edo Esquerra Republikanako Gabriel Rufián. Gogoratu, Kataluniako gobernuak ekitaldia senatuan egin gura zuela, eseskoa jaso ondoren Madrilgo udaleko areto batetan egin behar izan zuen konferentzia hori Puigdemontek, eta horren arira mintzatu da gure solaskidea den Asier Blas, unibertsitate irakaslea, bera 9:30 aurrera, esatea libre saioan ikusi ahal izango duzue, Irati Elizalde lankidearen gidaritzapean, eta Kataluniako prozesuak nazioartera begira izan beharko lukeen eraginaz mintzatu da Blas, eta berton daukazue bere analizia. Eta ez jasoko duzula jakin badakizu, baina horrek ere nazioartean nolabaiteko aitortza ematen dizu. Ez da, zuk egin dezu ibilbide guztia, esan dizut ez, eta orain, ez zatoz etxera ez dezu zer egingo. Zatoz etxera, eta etxean egingo dezu, zuk pentsatzen dezuna egin behar dezula, ez da. Eta nik uste horregon golizatekera diferentzia, Katalanek erabaki hartu dute, eta orduan da, irudikatuko dugu ez jasoko dula Espainiako Kongresuan, edo ez dugu irudikatuko. Euskal Herrira itzulita gaur handen maeztu gazteak jarritako tortura salaketa dela eta 7 Guardia Zibilek Madrilgo epaitegi batetan deklaratu behar izan dute. Maeztu 2010ko udazkenean atxilotu zuten Grande Marlaska epailearen aginduz eta tratu txarrak pairatu zituela adierazi zuen. Naizek bere testigantza jaso ahal izan du. Lo más duro para mí en la incomunicación, es todo lo que te pasa en la incomunicación, pero a mí lo que me ocurrió fue que desde un primer momento estaba temblando, me estaban amenazando que tenían 5 días para hacerme lo que quisieran, y desde el momento que me bajaron al coche me empezaron a pegar puñetazos y tortazos en la cara, me decían que eso solo había empezado. Y luego, una vez llegada a la comisaría ya me dieron un palizón que me desmayé, me hicieron una herida en el codo, me hicieron sangre en la nariz y vi que allá no podías defenderte, no había nadie para ayudarte. Entonces dije, pues a ver hasta cuándo, hasta qué puedes llegar. Me dijo, ¿tú sabes lo que se siente que te pongan la bolsa a 180 km/h? Y yo le dije que no sabía. Y me dijo, vale, ahora lo vas a saber, es una auténtica lavadora. Todo esto todavía sin bajar a Madrid. Una vez que estás en Madrid, seguían las sesiones de la bolsa, seguían las sesiones de puñetazos, patadas, y sobre todo me estaban machacando con lo de mi madre. Si yo no firmaba, mi madre estaba muerta. Ellos me decían que mi madre estaba mala y que mi hermano lo tenían retenido en casa y que si yo no firmaba iban a ir a por mi hermano, lo tenían retenido y lo bajaban, iba a pasar por lo mismo que yo y mi madre ya estaba, ya no lo iba a ver en la puta vida. Y me anularon tanto, era tan sumiso hacia ellos con todo lo que me habían hecho que yo no intentaba ni romper la bolsa. Yo decía que me hagan lo que quieran. En un momento me hicieron callarme, ellos también se callaron y me dijeron, escucha. Y en la sala de al lado le estaban torturando a otra persona y estaba escuchando sus gritos. Y me dijeron, mira, ese está gritando y ahora va a firmar en tu contra. Y tú que eres el más pringao, te vas a comer lo de todos y no vas a meter ningún marrón a nadie y no te vas a meter el marrón tú, pero los demás te lo van a meter. Ander maeztu gaztearen testigantza gordina, orain Gasteizera joango gara, izan ere bertan Errekaleor Bizirik plataformak manifestazioa deitu du datorren ekainaren 3 Gasteizen. Auzo azkearen bizilagunek salatutakoaren arabera argindar gabe egoteak bizigunearen segurtasuna ahultzen du eta Gorka Hurtaran alkatearen kritikak faltsutzat jo dituzte. Lehenik eta behin, prentsaurreko honetan adirazi nahi genuen eskerrak ona jaso genuen erasoaren aurrean mobilizatu zen jende guztiei eta atxilotuak izan ziren kideei gure elkartasun osoa. Eta gero,
Bueno, kezkaz jaso genituela Gorka Urtaranek egin zituen adierazpenak, faltsuak direlako, eta iduritzen zaigulako iritzi publikoa manipulatu egin nahi dutela. Osea, ez da egia, gezurra da ez dugula negoziatu nahi izan, ez dugula elkarrizketarik egin nahi izan berekin, gutun bat bidali genion. Bestalde, faltsua da, gure segurtasunarengatik izan dela argi mozketa hau. Alde batetik ikusten dugulako berak utzi gaituela orain segurtasun ezean, hau puntu beltz bat bihurtu da, farolek ez dute argitzen, lapurretak, eraso sexistak, egon daitezken guztiarekin berak utzi gaitu segurtasunik gabe, hori argi utzi nahiko genuke. Eta bestalde, esan nahiko genuke, faltsua dela instalazio elektrikoak gaizki zeudela, lantalde bat daukagu, gu gara interesatuenak gure segurtasuna bermatzeko, lantalde bat daukagu azpiegitura lantaldea, jende formatua dena, eta azkenik, esan nahi genuen, argia moztu digutela, inoiz baino indartsuago gaudela, auzoa batu egin duela honek, erakutsiko dugu hori jaietan, jaiak izango dira aldarrikapen eta erresistentziarako gunea ere bai. Eta bukatzeko, ekainak 3an manifestaldi handi bat deitu dugu, herri mugimendu osoarena izango da. Ulertzen baitugu, Errekaleor herri mugimenduaren espresio bat dela, Errekaleor herri mugimenduarena dela, eta guk jarriko dugu manifestaldiaren estruktura, baina nahiko genuke herri osoak jarri dezan edukia, kolektibo bakoitza etorri dadin, bere mezuarekin, aldarrikapenarekin, modu sortzaileenean bere adierazpena egitera manifestaldira, ez da manifestaldi normal bat izango, oso egun polita izango da eta indar berriturik aterako gara denok hortik. Lema guk argi daukagu, herria bizirik. Protesta egin dute Udalbatzaren osoko bilkuran, sexu abusuengatik salatutako Fran Garate Alderdi Popularreko zinegotziaren dimisioa eskatzeko. Bilbon, Maionako bizilagunek mobilizazio ezberdinak burutu dituzte azken egunetan euren auzoak aurkezten dituen irisgarritasun arazoak konpontze aldera. Gaur eurekin egoteko aukera izan dugu eta euren problematika bertatik bertara ezagutu dugu. Maionako galtzadetan irisgarritasuna hobetzeko neurriak. Horixe da Maionako Bidarrietako, Gurutze auzoko eta Santo Domingo de Guzman etxaldeko auzokideen eskaria. 3.500 lagun inguru bizi dira Bilboko Alde Zaharra eta Begoña auzoen artean. Eta egunerokotasunean ezinbestez eskaileretan gora eta behera ibili behar izatea salatu dute. Gure arazo larriena irisgarritasuna, aksesibilitate. Daukagula zelan igo edo jetxi. Pertsona nagusiak jetxi behar direnean, edo kriston aldapa igo behar dute gero ordaindu beharreko ascensorea erabiltzeko, edo bestela, jente umeak dituenak eta gorantz egin behar dute, eta ascensorea edo ibilgailua edo ibili behar. Ematen du batzutan, naiz eta Bilbordian egon mendipuntan bizi garela, ez da? Orduan, pizka bat, onartezina iruditzen zaigu gaurko egoera, ez da? Autonomia falta, persona ni neuk adibidez, zailtasun handiak ditut, espilara hauek egotzeko, eta behin da berriro, joan behar naiz Begoñako auzora, naiz eta hemen bertan bizi, han ascensora ordainduta, hemen dauzkatikeak, eta egunero jaitzita igo egiteko 7 kaletara. Egoera hau, bereziki mugikortasun arazoak dituztenek pairatzen dutela azaldu dute auzokideek. Etxean irten gabe, edo egoitzatara joan behar izan dena ez duelako zen, ez dago biderik, edo taxia hartu behar duelako egunero edo zein lekutara joateko, edo etxean geratzen dena.
9:21 minutu ditugu, zuzenean gaude, Bilboko estudietatik ari gara gurean gaur albistegia egiten, eta Bilbotik Nafarroara joango gara orain, izan ere bertan 623 sinadura bildu dituzte Zizur zendea eremu mistoan mantentzearen alde. Nafarroako legebiltzarrean aurkeztu dituzte sinadurak, eta goratu bertan izan direla Zizur zendea osatzen duten konsejuko ordezkari ezberdinak. Eremu mistoan gelditzeko 623 sinadura eraman dituzte Nafarroako gobernura Zizur zendeako hainbat bizilagunek. Bertan egin diete harrera gobernuari eusten dioten laukoteko parlamentariek. Izan ere, Zizur zendeako udalak mozio bat onartu zuen eremu mistotik ateratzeko. Enrique Miranda, Undio kontzejuko eledunak salatu du, zendeako eskubide linguistikoak urratzen dituela mozioak. Nafarroako administrazio auzitegiak onartuko balu, diru laguntzak kenduko lizkiete, besteak beste. Euskaraz bizi nahi dutela argi dute Zizur zendeakoek, Izaga Mendiorotz Zizur txiki zendeako zinegotziaren hitzetan. Horrek esan nahi du, gure gizartea, gure udaletxeko jendea, gure bizilagunak jarraitu nahi dutela bizitzen euskararekin bat, orduan hori hemen gaudela horren alde. Zizur zendea da UPNek agintzen duen udal bakarra Iruñerrian, 7 kontzejuk adostu dute dena den mozioaren aurkako deklarazio bat. Bistako denez, batzuk jomugan duten arren Euskara Nafar guztiena izateaz gain, Euskara izan zen Nafar gehienek erabiltzen zuten hizkuntza hala adierazi du Peio Monteano historialariak bere lan berrian, Elizeberg Navarro izena duena. Euskal egile handien mendea izan zen Euskal Herria 16. mendean. Garai hartakoak dira lehenengo izkribuak, baina egile handiena soilik ez, hiztun handiena ere izan zen. Hori eta beste bildu ditu Peio Monteano historialariak haren lan berrian. Elizeberg Navarro, euskera y castellano en la Navarra del siglo XVI. Liburua aurkeztu dute gaur Nafarroako artxibategian. Uste orokortuaren kontra, euskara zen Nafarroako hizkuntza nagusia. Zein ekarpen egin dizkio liburuak euskal historiari? Tira, bi ekarpen mota daude. Lehena da azpimarratzea euskararen garrantzia Nafarroan. Hau da, lurraldean duen pisu linguistikoa neurtzea. 16. mendean, populazioaren 70-80 artean da euskal hiztuna Nafarroan. Bigarrenez, beste hizkuntza batez idazten duen administrazioak egin behar duen egokitzapena errealitate linguistiko horri aurre egiteko. Eta hori administrazio elebidun baten agerpena da, non 16. mendean euskara gaitasun profesionala den, administrazioan lan egiteko eskatzen dena. Eta bestaldetik, kanporako ondorioen ikuspuntutik, Nafarroa mundu euskaldunaren ipar gisa agertzen da 16. mendeko euskararen berrikuntzei dagokienean. Euskararen indarra hain izan zen handia 16. mendean, beste hizkuntza administratiboetako dokumentuetan ere izan zuela isla, eta hori baieztatzen duten frogak badaude Monteanok azaldu duenez. Zehazki, alor kuantitatiboari dagokionez, lekukoen parte hartzea epai bidezko prozeduretan erabiltzen ditut, non idazkari batzuk ukipen hizkuntzaren errealitatea zein den jakinarazten duten. Hizkuntza hegemonikoa izan zen beraz Euskara Nafarroan. Tira, liburuak paperetan ezkutaturik aurkitzen den hizkuntza erakusten du. Gure lehengaia diren paperetan alegia, baina oso indartsu ageri dena etxeetan, kalean eta administrazioan. Sozialki hegemonikoa den hizkuntza da, naiz eta dokumentuetan ez den islatu. Liburuak Nafarroako historioan eskarak izan duen garrantzia azpimarratzen du, baina eraberean Nafarroak izan duen garrantzia euskararen historiarako. Eta informatiboaren hasieran aipatu dugun moduan azken orduko berri bat daukagu, izan ere Ernesto Valverdek ez du Atletiken jarraituko, hala baieztatu du talde zuri-gorriak duela minutu batzuk esleitutako oharrean. Ezaguna zen, entrenatzaile Gasteiztarrak bestelako plan batzuk zituela datorren denboraldirako, atzo hemen bertan 11 telebistan aurreratu genizuen Arrobia saioan Valverdek ez zuela jarraituko, eta gaur hala baieztatu da. 300 partio baino gehiago zuzendu ditu teknikari Gasteiztarrak 6 urtetan zehar, eta orain etapa berri bati ekingo dio. Ziurrenik bere hurrengo geltokia Bartzelonan izango da, talde blaugranak hilaren 29an
iragarriko du entrenatzaile berriaren izena, baina gaur Kataluniako hedabide ezberdinek jadanik ziurtzat jo dute Valverde Bartzelonako urrengo entrenatzailea izango dela, eta gogoratu Valverdek 6 urte zuzendu duela, edo 6 urtetan zehar izan dela Atletiken entrenatzailea, 2 etapa ezberdinetan zehar, 2013ko uztailean bueltatu zen talde zuri-gorrira, eta geroztik 3 urtetan modu zuzenean Atletik Europan sartu du, 2015ko Superkopa irabazi zuen, eta urtengo denboraldiaren amaieran 7. postuan bukatu dute zuri-gorriek, eta datorren larun batean Alavesek eta Bartzelonak jokatu beharreko finalaren zai daudela lehoiak datorren denboraldian Europan jokatuko duten ala ez jakiteko. Valverde, 1980tik 1980 Bartzelonako jokalari izan zen, hortxe dituzue bere irudiak elastiko blaugrana jantzita, eta ondoren Atletiken erasoko bikote fina osatu zuen Jose Angel Zigandarekin batera, Kukuarekin, eta bera izango da ziurrenik Atletikeko entrenatzaile berria. Azkeneko 6 urtetan arrobiko taldeak entrenatzen egon da Ziganda, Ultzamarra Bilbao Atletikeko teknikari nagusia izan da azkeneko 6 denboraldetan esan da bezala, eta litekena da Zigandak Atletiken lehen taldeko entrenatzaile kargua hartzea. Bihar eguerdiko 12etan Josu Urrutiak eta Ernesto Valverdek agerraldi bateratua egingo dute Ibaiganen, eta horren inguruan informazio guztia hemen Hamaika Telebistan izango duzu, gurean gaur saioan, horrekin batera analizia izan ere Valverde Atletiken aro modernoko entrenatzailerik importantenetarikoa izan da. Hori azken orduko berria, duela 40 minutu jakin izan duguna, eta bestalde, kiroletan badugu beste albiste nagusirik, izan ere Italiako Giroan Mikel Landak eskura izan du etapa irabaztea, baina azkeneko metroetan Vincenzo Nibalik aurre hartu dio, eta ondorio Siciliarrak etapa irabazi du. Arabarra eguneko iesaldian sartu da, besteak beste Igor Anton eta Omar Frailerekin batera, eta Estelbioko gailurrean lehen postuan igarotzea lortu. Ondoren azken mendatean Landak bere ieskideak atzean utzi ditu, eta bakarrik joan da helmugara bidean. Atzetik Nibalik erasora jo du, eta berarekin bat egin du. Azken kilometrotan elkarrekin bidea egin dute, eta esprintean lehiatu dute garaipena, eta hor Siciliarra esan da bezala azkarragoa izan da, eta Mikel Landak bigarren postuarekin konformatu behar izan du, baina baino gehiagotan jadanik edizionetan azpimarratu duenez, erorikoa pairatu izan ez balitz, ziurrenik Murgiako txirrindularia garaipenaren lehian izango genuke. Etapa oso mugitua izan da gaurkoa, eta beste protagonista nagusi bat ekarri nahi dugu, Tom Dumoulin, tripetako arazoekin ibili da Herbeherarra, eta berakoa ere sufritu izan du, eta hortxe dituzu irudiak, bizikleta albo batetara utzi, eta bazter baten bere gorputzak eskatzen ziona egin behar izan du, ondoren berriro ere bideari ekin dio, 2 minutu galdu ditu, baina Maglia Arrosari eutzi egiten dio Dumoulinek, eta azken erlojupekoa aurretik izan da, oraindik ere Dumoulinek Giroa irabazteko favorito nagusia izaten jarraitzen du. Horiek beraz kiroletan elementurik aipagarrienak, esan da bezala, Valverdek Atletik utziko duela, eta gaur Mikel Landa, Euskal txirrindulari batek, Italiako Giroan aurtengo edizioan lortzen zuen 3. etapa garaipena eskura izan duela. Kultura salto egingo dugu orain, eta bertan Hondarribiko Gorpuzkin Strap taldea ezagutuko dugu, letra gordinak eta performance ikusgarriak baliatuta, euren ibilbidea gertuago ezagutuko dugu, ekin etorra Sagasti lankidearen eskutik. Bidasoako Gorpuzkin taleko gazteek trap melodiak Euskal Herrira ekarri berri dituzte. Humoraren aritik, traparen mundu beltza ridikulizatuz, hitza kritika sakona egiteko lanabes bilakatu dute. YouTubeko plataforman euren bideoklipek 8.000 ikustalditik gora jaso dituzte hilabete gutxian. Kamera aurrean jarri dira bai, baina kontzertuak ematera ere ausartzen hasiak dira. Sukaldeko irina dakar. Sukaldeko irina. Olatu talka kantolatutako ekintzetan izan dira Donostian, umore zitala eta pentsamendu kritikoa uztartzen diren letra artea.
Zinemari ere tartea irekiko diogu gaur izan ere, gaur 20. mendeko aktorerik ospetsuenetariko batek bizitza galdu du, Roger Moore hain zuzen ere, 89 urte zituela zendu da 007 agenda eta The Sainten paperean ezagun egin zan aktorea, esan da bezala 20. mendeko aktorerik ezagunetako bat izan zen, James Bonden paperean hainbat film egin zituena, eta gaur 89 urterekin utzi gaituena. He was the third actor to play James Bond. Inspired by his friend Audrey Hepburn's charitable work, Moore became a UNICEF Goodwill Ambassador in 1991. 9:30 jota ditugu dagoeneko eta musikarekin agurtuko gara. Gaur 80 urte bete dira Kondor Legioak Sestao bombardatu zuenetik, aste batzuk lehenago apirilaren 26an Gernika suntzitu zuen armada berberak eta sarrazkia aintzat hartuta Picassok arte modernoaren historiako obrarik handienetakoa burutu zuen. Orain Mungiako belako taldeak kuadroaren aurrean jotzeko aukera izan du eta eurekin uzten zaituztegu. Mila esker eta gabon pasa. But their God is no dollar. Our souls are free to go. Reaches, building bridges. Not the ones that ease, the ones that they can leave. Drawbridge, making us sing. We go down in the dark. Our chance to have a glance at that place our factions don't deserve. My love has lost no hope, no hope to overcome those obstacles they've put to force us disease. We will not succeed. Messing around, playing cards, shooting guns. It's hard to know what we're doing wrong. Taken aback by the